Bueno, gure ustez, Alderdi Popularrak eta Ciudadanosek ekarri duten jatorrizko proposamena ez dago gaizki, baina badu akats bat txikia ez dena. Informazio kanpaina bat egin dadila eskatzen du jatorrizko proposamenak, eta hori zilegi iruditzen zaigu, baina arazoa da ez dagoela informazio hori kanpaina hori egiteko. Informazio kanpaina bat egin baino lehen informazioa behar da. Eta hemen ez dago. Eta proposamenarekin batera idatzi den zioan bertan onartzen zen hori. Beraz, ez dugu batere ulertu nola egin zitekeen, hitz egingo dut iraganean, ze, orain akordio bat lortu da hori eraldatuz, baina ez genuen ulertzen nola egin zitekeen proposamen bat, jatorriz gutxienez, informazio kanpaina bat egin zedila eskatuz, aitortu ondoren ez dagoela informaziorik, ez da? Gure ustez, zio berdina utz zitekeen eta proposamenak beste bate izan behar zuen. Eta hori gure zuzenketaren bidez adierazten saiatu ginen. Gure zuzenketak 2 puntu zeuzkan, oso argiak, batetik datu ez ezagunak argitu daitezela, eta bestetik datu hoien berri ematea batzorde honetan lehenbailen. 2 pausu hoien ondoren, informazio kanpaina bat egitea ez zaigu gaizki iruditzen, egin zitekeen, gu ez gaude horren kontra, baina uste dugu datu garrantzitsuak jakin gabe egitea kanpaina batek ez daukala esankarik ez bururik. Helburua informatzea baldin bada gutxienez, eta ez baldin bada propaganda egitea, eta propaganda esaten dute hitzaren zentzu okerrenean. Zeintzuk diren argitu beharreko datu horiek, gure ustez kontu gehiegi eta garrantzitsuegi. Gure zuzenketan batzuk zerrendatu ditugu, 5 kontu, hain zuzen ere, funtsezkoak iruditzen zaizkigunak. Lehen datu garrantzitsua ez dakiguna da proiektuaren kostu osoa. Hau ez dakizue, ez da EAJ-ko eta PSE-ko legebiltzarkideek ere. Eta nire zalantza da ea jakin nahi ote duzuen. Eta kostoa ez dakizuela ondo adierazten duen froga argi bat da, Euskadin ondo ezagutzen dugun diputatu sozialista batek, Odon Elorzak, hoixe bera galdetu zuela kongresuan duela hilabete gutxi batzuk. Hain zuzen ere hurrengoa galdetu zuen, 2020ko abenduaren 28an, alegia obra kasi eta 14 urte ondoren. Ea zein zen Euskal Y-koaren gutxi gora beherako kostu osoa. Imaginatu, Alderdi Sozialistako kide garrantzitsu batek galdera idatzia egin behar du, zenbat balio du ditxosozko trenak, agintean egon arren Espainian zein Euskal Autonomia Erkidegoan. Zer jakingo du orduan herritar arrun batek? Nik uste ezin dela ez jakintasun egoeraren argazki oberik atera. Bigarren datu garrantzitsua ez dakiguna, HT-aren proiektu bakoitzaren inaugurazio data. Ze data jarriko genuke PP eta Ciudadanosek jatorriz proposatutako informazio kanpaina horretan? Álvaro Amanek agindutakoa? Nuria López de Gereñuk agindutakoa? Arantxa Tapiak agindutakoa? Iñaki Arriolak agindutakoa? Azken hori, igual hori bai ezin dela hartu, 2027 izan zuen, ze trampa egin zuen, esan zuelako geltokiri gabe ematen zuela data. Data errazena, HTA Donostiara iristeko urtea zen, bakarri jarri bezalako 3. erreila, Irun eta Donosti artean, eta jada 2 urte eta erdiko atzerapena daramagu. Jaurlaritzak iragarritako 2019ko datatik. Eta okerrena da, ez dela ikusten tunelaren amaiera. Tunela metaforikoki hitz egiten, baina baita ere literalki hitz egiten. Gaintxurizketa edo Bergarako lotuneko tunelak urteak eta urteak daramatzatelako egiten. Eta desastrea hain da handia, baita bozento hasi dela gaiarekin katxondeoa egiten. Begira bestela, pasaden asteko lerroburu hau. Bilbao asume que es imposible saber cuándo llegará el TAV. Ezinezkoa da jakitea noiz iritsiko den abiadero handiko trena. Zer egingo diogu. 3. datu garrantzitsua oraindik ez dakiguna. Gure erkidego autonomotik kanporako loturak.
Ez dakigu loturak noiz egongo diren, baina ez dakigu ez da nondik egingo diren batzuk, adibidez Nafarroako korridorearekiko lotura. Imaginatu orain Euskal Y-koa bukatzen dela 2026an edo 2027an Arriolak esan bezala. Badakit ariketa zaila dala hori imaginatzea, baina pizkat bota jozue irudimen pizka bat. Euskal Y-koa 2027ko hasieran bukatzen da. Datozen 5 urtetan, 2027ko urte hauetan, ez baldin bada panorama asko aldatzen, Euskal Y-koa uharte isolatu bat izateko itxura guztiak dauzka. Bukatzen baldin bada. Abiadura handian konektatuko ditu 3 hiriburuak, bai, abiadura handi hitzat jo baldin badaiteke 220 km/h joatea, baino bakarrik eman ahal izango ditu Intercity zerbitzuak. Hori ere aipatuko dugu informazio kanpainan. Laugarren datu garrantzitsua ez dakiguna, merkantzietarako balio izango ote duen. Hemen 25 urtez esan zaigu baietz, baino etorri zen sustapen ministro bat esatera gutxienez Pankorbotik hegoaldera hori ezin izango dala izan. Beraz, ez dakit gezurretan ibili den Jaurlaritza, baino gutxienez Pankorbotik behera merkantziak ez dira joango abiadura handiko trenean eta ikusteko dago ea Euskal Y-koan merkantziak eramango ote diren. Eta 5. eta azken datu garrantzitsua gure ustez, bada Bilboko eta Gasteizko sarreretako soluzioak eta geltokiak. 2 hiriburu hoien hobekuntza urbanistikoak agindu dira 25 urtez, gutxienez, eta orain badirudi dena dagoela kolokan. Akaso lurperatzeak ez dira egiten, Bilboko geltoki behin-behinekoa Bilbotik kanpo egon daiteke, aipatzen da Basauri. Zer esango dugu informazio kanpaina horretan? Nola informatuko dugu informazio kanpaina batean, eta hori zen jatorrizko proposamenak eskatzen zuena, datu garrantzitsuenak ez dauzkagunean. Gure ustez, benetan informatu beharko litzateke proiektu honen inguruko kudeaketa desastrosoaz, eta horretarako oso erreza da, bakarrik eman behar dira datu errealak, ikaratzekoak baitira.